Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Getxon gara gaurko honetan, Getxoko portu zaharrean, eguzkia indartsu, sasoiko, gero ikusiko dugu, haizea nola bortatzen den, eta itsasoak ere metroko prebizioa badugu, nolabait ipar mendebaldetik, haizea orain egopuntuarekin, berehala emango dugu bere iritzi Ibon Gaztañazpik, klasiko badugu hau, Getxoko ikurrina, urte eta urte, 42 dira gizonezkoentzat eta 12garrengoa emakumeentzat. Klasiko bat, hau beste garai batean festa giroan, saninazio giroan eta egiten zen, baina egutegi aldakorra izaten da urte batetik bestera eta oraindikan uztailaren erdikaldean dugu hemen Getxoko ikurrina klasiko bat eta estropada eremu interesgarri bat, mamitsua, bihurria ere bai askotan, eta honi buruz beti bezala lehen galdera gure adituari, Ibon Gaztañazpiri. Arratsaldeon Ibon, ze moduz, eta beti bezala konta iguzu eta kontatu mesedez ikusentzulei ze tankera duen gaur estropada eremua. Baita zuri ere, Mikel, arratsaldeon eta beno, hemendik begiratuta tankera ona, esan da bezala, bero, ura berantzazia da, pixkanaka, mareak ere bizitzen hasi dira, eta hemen, aintzat hartu beharrekoa, ondoko itsasoa beti bezala ipar mendebaldetik sartzen dela, alegia, laugarren kaletik lehenbizikora bezala, eta haizea, orain, egotik ari da ekialdeko ikutuarekin, baina nik uste dut ipar ekialdekoa bezala jarriko dela, eta gainera, iragarpenaren arabera, ufade indartsuekin eta abar, eta nik uste dut, urak indarra hartu ala eta haizea aldatu ala, giro txarrik ez, baina pixka bat nahaztu eta petralduko dela, eta gainerakoan, nabarmendu, hau, lantzatoki peto dela, gutxi bezalakoa, eta arratsaldeak aurrera egin ala, ura jetxi ala, arrotu egingo da olatua, eta beraz, iruditzen zait, orpoparian eta olatuak hartzeko aukerak egingo direla, eta bestea, aintzat hartu beharrekoa, asteazkenean, Gipuzko eta Bizkaiko txapelketak jokatu dira, eta hori ere, guk ez dugu ikusten, baina entrenatzaileak aldaketak egiterakoan, neskamutilen nekea eta hor dago gaur, guk kontrolatzen ez digun, zera asko, taldeetan eta egertatzen ari direnak, Carmengo festak orantxe izan dira, beraz, ari gara denboraldian beste fase batean sartzen. Halaxe da, eta protagonistekin ere izan da Sara Gandara beraren ganagoaz, Ibonek esan bezala, aste hau oso mamitsua, Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketak izan ditugu, batzuk lortu dute hor bilatzen zuten sari hori, bandera, ikurrina, domina, eta ikusi egin beharko da entrenatzaileen joko hori nola antolatzen den, bihar gainera estropada Orion da, itsaso zabalean, trabeska sartuko da olatua, horrek ere buru hauze asko sortzen ditu, eta hori dena kontuan hartuta prestatu dituzte eskifaiak kluetako arduradun guztiek. Kontutan izan emakumeentzat, 12 estropada direla, asteburu pasata gero 6 langa izango da hor, ligaren erdia, gizonezkoentzat 18 dira, eta asteburu honetan eren bat beteko da, 6garrenarekin, bihar Orioko bandera jokatu eta gero. Bagoa Sara Gandararen gana, hemengo portu zarretik kai berrira, han izan da Sara Gandara, eta noski orain pronto gero zuei uretatik protagonisten iritziak eskaintzeko. Zurea da hitza Sara, arratsaldeon. Arratsaldeon, Mikel, Ibon, ikusentzule, momentuz, hementxe gaude, txopi eta biok, kameralaria eta biok, ontziaren zai izan ere, eta ondo dakizun bezala, iaztik, ontzian egiten baititugu elkarrizketak protagonistekin, solasean aritzeko aukera daukagu, estropada bukatu eta segituan. Uda beteko giroa daukagu gaur hemen, Getxon, portu zaharrean gaude, giro nahiko polita ia esan, hondartzan jende asko ikuste dugu, eta hemen ere bai, jende asko bere burua uretara botatzen izan ere bero galanta egiten du, eta zuk ondo aipatu bezala lehen, kirolportuan egon naiz, protagonistekin, batzuekin eta bestekin hitz egiteko aukera izan dut, eta kontatu digutenaren arabera, pozik batzuk, Bizkaiko eta Gipuzkoako txapelketak irabazi dituztelako, baina gaurko estropada berezi honi ekiteko prest ere bai, izan ere Getxokoa oso berezia da, arraunlari eta zaleentzat. Gaur ere ipatu duzue eta haizea badabilela esan beharko dugu eta urari dagokionez, itsasoari dagokionez, nahiko bare momentu honetan bai behintzat hemen, baina ikusiko dugu hor kanpoaldean ze baldintza aurkituko dituzten arraunlariek. Hastear da ikuskizuna eta esandakoa gu uretara goaz oraintxe bertan, geroziago protagonistak hitz egiteko. Zierbenan, Donostiarrak aurria hartu zigun, bueltan galdu genuen, ez dakit, hola tokatu zen, eta
Eta, eta gero, Gipuzkoako txapelketan, horrei buelta ematen saiatu ginean, berriro zerotikan, eta gaur, hori pixkat puntu hori ateatzea. Ikusi da, denboradan zehar, nahiko igualatua gaudela lau traineruak. Ez da, azkeneko postua bakarrik errepikatu du Arraunek, Arraun Donostiarrago azkeneko postuan. Zaila egongo da, baina gure asmoa da playoffa ebitatu eta laugarren plaza hori atzean utzi. Esan duzu moduan, momentuz oso ondo dijoa asuntoa, eta gaurkorako lehiatzeko prest, ea sendotzen dugun lidergoa, da aurrera eraman estropada, daukagun giroa baita ere osona da, eta lan da lan. Getxoko eremu betire berezixe, ez da, eremu oso politxe, Arraundin etxeko, olatu normalin ondo markaten da, eta arraunatxai gustaten azkun estropada bat da. Eta, temporadiai balorazio bat etxeko, ez gazi nahi moguko ondo, nahi besteko ondo, baina, hemen gatoz, asmateko gogoa ondixaz, da ia geure estropada, benetako estropada potente bat etxen duen. Guk helburu berdinen jarretzen dugu, gure hasierako helburua izan tandan horrean finkatzea, eta gero lezko txanda honetan, bandera bat eskuratzeko aukeri bat zegonez, aurreneko lortu genuen, bigarren bila joan bargea, eta lidertza ere hortxe dago, azkenean horrezko txanda zen helburua, baina lidertza hori gain gertu egon da, zeba ez helburua bezala jarri, harten ere astentzen dugun, kanpo oso komplikatoa, etzego inorre gustatzen egia esan Getxoko toki hau, bere gauza berezia dauzka, eta burrukatu beharko da, haizia dagoela ematen du, eta ikusi beharko dugu ze joerak dauden, eta ze kaletan, ze alde dauden, ze balintza dauden. Haizeari buruz, keska pitin bat bai, eta asmatu, hori beste burruka bat izaten da, datuak lehen hasierako sarreran aipatu ditugu, Ibon Gaztainazpi lankideak ere azpimarratu digu, momentuz haizea etorri garenean hegoaldetik oso gutxi baina astintzen ari zen, 7-8, orain poliki aldatzen ari daia ekialdera, eta pentsa daiteke estropada aurrera doan neurrian, horrela izango dugula nobedadea. Begira hor, hanen momentua markatzen diguna ontziaren kokapenaren arabera gauza bada, baina gure begiekin Ibon ikusten duguna beste bat. Baina esan daiteke itsasoari buruz ez dagoela zarantzarik, dagoen hori nolabait Zierben aldetik dator, ipar mendebaldetik, eta horrek gaur ekarriko ditu lan batzuk Ibon. Hori da, hor ikusten dugu, nondi datorren argi eta garbi ondoko itsasoa, laugarren kaletik lehenbizikora bezala, haizea une honetan, Mikel, hegoaldetik, ekialdetik, nik orain esango nuke trabez hartzen dela, ekialdetik, eta gero, ipar ekialdetik bezala jarriko da, eta hausia aipatu nahi nuen. Hor ikusten da argi eta garbi, hor kanpoan zer dagoen, begira, belaontzia barrura dator, horre erabat trabez ekialdetik bezala sartzen da, eta hor ikusten dena da, hor kanpoan, mugimendua ondia dela. Zuritasun asko, Ibon! Bai, zuritasun horiek azten dira, haizeak 18-19, 20 kilometro azpiko abiadura duenean ja zuritasun arkumetxo horiek azten dira, eta hor kanpoan esango nuke, iragarpenak ziona betetzen ari dela. Entrenatzaileak eta kirolariak ez dira ustekabekoan geratuko hau ikusita gero, ez da dudarik. Eta hortik aparte, eguraldi zoragarria, COVID-19ak ekarri dizkigu lanak hemen denoi bai Lehorrean, bai Hondartzan eta alde guztietan, eta horretxek ondatzen du asteburu hau, bestela udagiroko asteburu zoragarria izango litzateko. Pentsa aste honetan, Miguel, Carmengo festak ospatzekotan edo izango ginen, urte natural bat izan ezkero, eta begira arrantzalen eguna bai, baina hori ere oso ezberdina izango da, eta oraindik aitatu ez duguna, kale kontuak. Kale kontuak hemen, batetik fama, ospetxarra lehenbizikoak du, baina bestetik estatistikak ere oso txarrak. 2006an hemen, Portu Zarrean lehenbiziko aldiz tekaeko estropada jokatu zen, lehen Harriluze barraren kaimuturaren urteetan atxiketatzen zen. Estropada ederrak aie. 5 eta 6 kaletara eta sari ederrekin eta bal. Zain ezioen guruan esan duzuzta, Mikel, kare batean. Bueno, esan nahi nuke, 2006tik bandera, bigarren lehenbiziko kaletik bitan bakarrik irabazi dela hemen.
Hor da datua, eta hemen beste datu garrantzitsua, sailkapena. Orio liderra da, oso sendoa. 4 estropada jokatu eta 3 irabazi. Eta irabazi ez duenean, 2. Donostiarrak 11 puntu ditu eta garaipen bat, aurreko asteburuan zierbenan, eta bekaldean azken bitokitan Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribia eta hemen badakizue. Sailkapeneko azkenak 12 estropada hauen ostean, playoffa jokatu beharko duela, ez ordua maizik eta irailean gizonezkoekin batera, Bermeon eta Portugaleten El Corte Inglés bandera jokatzen denean playoffeko 2. egunean. Bueno, kaleak aipatu ditu Ibon Gaztainazpik eta hori errepasatu behar dugu, eskifaiak ere bai. Emakumekin hasita, lehen kaletik Donostiarra izango dugu, 2. Donostia Arraun Lagunak, 3. Hondarribia, 4. Orio, hor duzu goikaldean, laukian, eta eskifaiei buruz, errepaso askartxo bat egingo dugu, nolabait esateko gaurko lanekin, estropadekin, bete-betean hasi baino lehen. Eta aipa dezagun emakumeen ontziak errepasatuta lehenik eta behingoz Maialen Arrazolak ez dituela aldaketak egin. Aipagarria da beste urte batzutan titular izandako Irene Arbeo kanpoan dela, baina patrontzara adibidez berriz ere Natalia Tubioren aldeko apustua eta nolabait lehiara dator, gogor eta garaipen bila alduen neurrian hori hortzak erakustera, ez da, Ibon? Inork ez badaki ere, gogora ezagun, ligako azkeneko estropada ziermenan, Donostiarrak irabazi zuen, eta kuadrilla taldearekin alderatuta Maialen Arrazolak aldaketa bat eta bakarra egin du, aurrekalari lanetan gaur, Irati Larrañaga, pentsa eskarmentu handiko aurrekalaria, eta lehorrean geratu da, Mireia Uranga, gutxi, ari da mugitzen, aldaketak 4-5 dituelako gehiegi ere ez da mugitzen ari, eta pentsa aldaketa bakarra egin du, azkeneko estropada aintzat hartuta. Bueno, alde batetik Donostiarra errepasatu dugu, orain hurrengoa 2. kaletik arituko den Donostia Arraun Lagunak izango da, eta hemen aipagarria behar bada, Aiora Belartieta, hankeko lanetan izango dugula Ababorreko banda. Orain arteko 4 estropadetan Xubane Uribarrena aritu da Baborranketik. Gaur Aiora Belartieta, normalean mastatostan, alegia 2. tostan aritzen den emakumea hanketik joango da, eta hor Baborrean ikusten dena da, erabat, Amaia Sexmilo, treneruaren gerri-gerrian, zera egiten ari dela, horre egonkortzen ari dela. Estriborrean aldaketa edo mugimendu bat, desentetan edo ikusten ari garena, Nagore Claramunt, estribor espaldan, ikusten dugu eta lehorrean geratu da Nerea Txokarro. Hori, ekain Iriarte entrenatzaileak behin da berriz egiten duen aldaketa da, beste ikusten duguna espalda Baborrean, Marlarrea. Bueno, eta 3. kaletik Hondarribia izango dugu. Hondarribia Gipuzkoako txapelketan Orion, asteazkenean, ez zuen aparteko maila handia erakutsi, 6. baina seguru entrenatzaileak bere rotazioekin da lan egingo zuela, dagoen egoeran lehentasuna ligari eman behar diolako, nahi eta nahi ez Iker Kortesek, Gipuzkoako txapelketan, Tolosaldea eta San Juan Hondarribiaren aurretik sartu ziren, baina hori Galbaetik pasa beharreko datua da, eta esan dezagun Ibon Gaztainazpi, gaur berriz ere ligari begira, Kortesek hautatutako arraunlari sorta, arraunlari multzo sendoa dela. Bai, normalean, honek eraldaketa gutxi edo ezurdura bintzate mantenduz, estropadatik estropada, horrik ikusten duguna da, Ainara Palentzuela, 5. tosta estriborrean, azkeneko estropada aurrekalari lanetan jokatu zuen, eta Babor 5. ere bai, nola baitere, treneru guztietan izaten dira, komodinantzekoak edo batean eta bestean aritzen diren arraunlariak, eta Hondarribian ikusten du, horietako bat, Ainara Palentzula dela, gainerakoan atzeko 8 mugitu ere ez, eta aurrekoak ere ez. Beraz, erraz ezagutzeko moduko eskifaia gaur, Kortesek itxasoratu duena. Eta 4. kaletik arituko da lidera, Orio. Eta Oriok zalen aurrean, Gipuzkoako txapelketa ederki irabazitzuen, sendotasun handia erakutsita, eta gaurkoari begira, aipatzekoa behar bada, Itziar Olasagasti non kokatu duen, eta Maialen Aitzpuru, oker espanago lehen estropadan ere egin zuen, apustu hau, hanketik kokatu du Ibon. Hori da, Itziar Olasagasti gaur 3. tostan, hanketik eta kontrahanketik ikusi dugu, Maialen Aitzpuru hanketik eta bestea, deigarri edo egintzaitena da,
Luken Elizazo 3. da 4. tostan, bai gaur 5. tosta Baborrean ikusten dugu, behintzat, beraz, Xantik, hor Baborreko banda horretan, mugimendu batzuk egin ditu. Estriborrean berriro ere gerri-gerrian Davidenko, Luda Davidenko, ikusten dugu, estropa bat jokatu zuen Akoruñan, berriro ere bai, eta bestetik, Izaro etxaniz, berriro ere maztatoztan ari dela, eta gainerakoan, esango nuke, ohiko postotan, ohiko tostetan ikusiko ditugula Orioko estropalariak. Izan ere, Zabaletak badu aukera, 3-4 arraunlari baditu, konfiantzazkoak, sendoak, 2 tosta ezberdinetan maila onean aritzeko gaitasuna dutenak. Itziarrola Sagasti esan beharrik ez dago, Luken Elizazo bera ere bai, Agirre Gabiria Olatz, eta beste bandan adibidez Itxaso Azkonobieta, eta horiek joko handia ematen diote prestatzaileari. Horiek urre gorria izaten dira entrenatzaile batentzat, Itxaso Azkonobieta bat, 3. 4. Tostan aritzeko, Luken Elizazo zan dugu 3. 4. 5. Agirre Gabiria, traineruaren aurrekaldean ere ikusten dugu. Beraz, batetik jokoa eta bestetik entrenatzaileak urtean zehar hori ere bilatzen duela. Alegia, arraunlariak tosta bakarrean ez trebatu, 2 edo 3, gero aukerak eukitzeko, besteak beste, trainelua orekatzeko eta aba. Hogei gutxi izateko gutxi falta da, eta laizter jasoko dute prestatzaileek epaileen deia, patroiek noski, zuzenean gero, eta une batetik bestera izango dira danak estropadari ekiteko prest. 4 estropada jokatu dira, eren bat, Oriok duen errenta Ibon Gaztañazpi, 4 puntu Donostiarrari, berdinketei begira 3 jardunalditan nagusi Donostiarrak behin, ematen du Oriok lortutako errenta, erabaki horra ez, baina oso garrantzitsua badela, kontuan hartuz, egun kaskar batian oso zaila izango dela 4. postura joatea, gehien puntu bat edo 2 galduko dituela, ezta? Egun petrol hori iristen denean. Eta batez ere erakutsi duen mailagatik, ez da orain arteko 4 estropadetatik 3 irabazi ez duenean 2. izan da, eta ez dezagunaztu, zierbenan, estropada erdian, eta buruz ari naiz, eta hori arriskutsu izaten da, baina bazituela 6 segunduko abantaila bazuela. Ostera, Gipuzkoako txapelketan, arantza hori atera egin zuen, eta nik uste dut, zalantzari gabe, bera dela favorito. Gora dezagun patroien zailkapenean, Oriotarren patroia, Nade eta Agirre dugula lidertzan, 9 puntu ditu, Kainxabak saria irabazteko, 6 puntu ditu Natalia Tubiok, Donostiarraren patroiak, aurten Galiziatik etorritako patroiak, esperientzia asko du berak, eta 3. Nerea Perez da Hondarbiarren patroia, 5 punturekin, eta Andrea Astudillok 4 puntu ditu Donostia Arraunlagunaken patroiak. Eta zintzo, etorri dira, epailen deiaren zain daude, baina irteeran, araudia markatzen duen bezala, semaforen parean, eta aginduan oiz jasoko, hortxe dira kirolariak lanari ekiteko prest. Eta bestetik, aipa dezagun, gaur behar bada, beroa, ongi kudeatu beharreko lagun edo bestela aurkaria ere izan daitekela estropada honetan, hain zuzen, uretan eman beharreko minutu kopurua eta ondo zaindu behar direla horrelako egunetan. Ongi neurtu behar, gaur egune hori prestatzaileek eta entrenatzaileek timing hori oso ongi neurtuta eta ekartzen dute. Beroketa trenerua putzutara botatzen da normalean estropadazia horretik ordu beten bat lehenago edo horrela. Gaur bezalako egunekin 10-15 minutu, pixkanaka perotzen hasi, hasierako peroketa hori bukatzeko 20koren bat edo beste, gero, 2-3 minutukoren bat beharra da, eta bukatzeko lehen Donostiarrari ikusi dioguna. 10ko bizi bat, Mikel, ongi hidratatu eta estropadara. Kartean ziagoa txoren bat edo beste ere bai, batipat kanpokaldera hurbildu eta tokatu zaizun kaleak izan dezakeen gora beraren bat edo bertati bertara aztertu eta listo. Hementxe dira, epailen deia jaso eta bakoitza badator bere kalera, patroiek estatxak hartu eta laizter izango ditugu lanari ekiteko pronto zintzo. Bestea, Mikel, aipatu dugu, Laurak inguruan izan da, itsasgora, urak bizitzen ari dira, eta dagoeneko, 2 ordutara ere badoa, ura bera hasi denetik, orain hasiko da korrontea, tiratzen gero eta gero gehiago, eta korronteak
Hori da. 73ko koefizientea, Hori da. eta indar pixkat. Urrengo astean izango dugu ilargia, eta horrek, bueno, hemen olatu izaten da, olatu altu egia ez, baina olatu luzea. Eta gero gehiago markatuko du, arratsaldeak aurrera egin ala olatu. Ereagan hil aurretik. Bueno, hortxe ditugu kirolariak. Inolako arazorik gabe kokatu dira. Eta epaimaitik berehala egingo dituzte azken zuzenketak. Momentuz bandera txuria horantxe bertan, Erne. Semafora gorri, bai berdea! Donostiarra aurrera garrapatuko. Stop! Stop! Baliozkoa ez da irtera hau. Dirudienez zerbait, arauz kontrako zerbait ikusi dute, edo behar bezala kokatu gabe, edo baten bat behar baino lehenago irten. Donostiarrak iribitu zait, horre, bandera jetxia horretik, abantean ari ziren, ez dakit ez datxa buskatu delako, edo bestela. Jarriko nuke Nikola ikusiko du, baina harreta. Ea ba, zer erabakitzen duten. Uste dut, balitzari begira ikusten ditut hor berriketan epaileak. Hausnarketa bizian ditugu. Epaileak irtera berriro errepasatzen ere bai, monitoren bidez. Eta kirolariak zain. Vamos remando, en dos, vamos largo, ¿vale? Una y dos, va. Lehen kalea, Donostiarra. Bai. Lehen kalea Donostiarra. Dirudienez, epaileen ustez behar baino lehenago hasi da. Niri ere nabarmena iruditu zait, Beraz, lehenago abantean ari ziren. Bai. Abantean ari ziren, pixkanaka edo. 3 segunduko zigorra. Zer izaten den. Zerbaiten bila hasi eta azkenean kalte handia. Txarra hori, zorroan eramateko. Bueno, aipa dezagun bien bitartean, Gipuzkoako txapelketan horiok 9 segunduko errenta sartu ziola Donostiarrari. Abantean, Bai. mugimenduan geldirik etzen Bai. Patroiak estatxa iruditu zait oraindik eskutan zuela. Niri ere bai. Baina egia da, Atzetik aurrera bezala, bai, torriz. aurten estatxak beste urte batzuta baino luzeixiago ere uste dut, ez estropadaren guztietan, berez neurria iguala izango da. Baina batzutan hor katibatu egiten da, eta iruditu zait libre xamar, baina estatxa eskutan zula, ez? Orain abisua. 3 segundukoa. Esan dio epaileak. Azpitik entzuten ari gara, begira. No, pero escúchame un momento. Estábamos... Vale, luego lo vemos, no pasa nada. Venga, Gero begiratuko dutela, pakea orain, konzentratu, arreta galdu gabe, horrek ez du bueltari gainera, zigorra hor dago. Auzi polita ere ditzen zaite, alegia eta kaldera bezala diot, patroi bat, estatxa helduta baldin badauka, eta arraunlariak arraunean ari badira, naiz eta estatxa helduta eduki, askotan ikusten dugu, treneruak gogortzen eta ari direlarik, espaldekoak eta abantean nolari diren. Behar bada, izan beharrean bi arraunlari edo gehienez lau, agian gehiago izan direlako, hortik etor daiteke behar bada, epaileek hartutako erabaki hau ibon. Ez zait iruditu, estatxa lehenago askatu duenik, berriro begiratu berko nuke, baina... Niri ere ez. Bueno, epaileek dute azken hitza, badakizue. Eta teknologia laguntzeko ere badute, aztertu dute gertatutakoa, eta 3 segunduko zigorra ezarri diote Donostiarrari. Eta horrek oraingoz ez du bueltarik. Orain entrenatzaileak eta patroiak eta hori saiatu behar dut ongi kudeatzen alegia, alden neurrian haztu, estropa jokatu behar da eta gerorako utzi horrelako kontuak. Ez da erreza izaten baina.
Bueno, bari dira berriro prestatzen. Hori bakarri falta da. Eta Nadet Agirrek orantxe hartuko du estatxa, hartu du dirudienez eta pronto dira. Lehen kaletik gogoratu Donostiarra, bigarrenetik Donostiarra lagunak, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Orio. Bandera txuria, Erne! Semaforo keinukaria, gorri, bai berdea! Bai, balekoa orain. Orain garbi, balekoa, bai. Ea ba, lehenengoz branka aurretik sartu duena hori jo izan da. Orain eize honekin behar da, lehenbiziko kaletik ikusten dugun Donostiarra, babesa pixka bat izan dezake, baina segituan galduko duena. 20 segunduko lana, eta Orioren branka aurretik. Orio laugarren kaletik. Donostiarra segundu batera, Arraun Lagunak eta Hondarribia bira, bi hauen artean burruka oso handia dago, gogoratu. Zailkaperan berdinduta ditugula 7 punturekin, eta azkenengoa playoffera jungo dela ETE Ligako eta Galiziako Ligako aurkariekin. Eta momentuz ETE Ligan estropada bat jokatuta, Tolosa aldea da lidera 9 punturekin, Zumaiak 8 ditu, Ondarroak 7 eta San Juanek 6. Galiziako Liga gaur hasiko da, hain zuzen, Boiron, Cabo da Cruzen estropada eremuan. Minutua bai dagoeneko, lanean hasi ezkeroztik, eta orain ikusten da ritmoak pixkanaka, ireki, hori oraindik bizi, eta mazazpi palat erdian, hori. Donostiarra errekuperatu da, kontuan hartu 3 segunduko zigorra duela, baina Orioren gandik hurbil, eta denboraldi honetan askotan gertatu den bezala, 4 jardunaldi jokatuta, zatitu egin zaigu emakumeen txanda, Ibon. Bai, bueno, eta esango nuke dagoeneko 2 minutu terdi orantxe jokatu dela, eta Hondarribia eta Arraun Lagunak treneru bat galduta. Brankaz branka, Orio eta Donostiarra, lehenbiziko kalea ipatu dugu, eta hemen gertatzen dena da, hemen errepunpa eta kontrola eta sortzen direla, eta askotan, ura irakiten bezala azten dago. Palkari gabe, pestainari gabe, aurre horiek guztiek ere garbi dara matzate. Natalia Tubio da. Ondarroa eta Arraun Lagunak atzetik, Hondarribia eta Arraun Lagunak burrukan, 11 bateko atzerapenarekin. Eta Orio estropadaren burua hartuta eta hor sendotu nahia. Horrein eizea, estriborretik sartuko zaie, patroiek kalkulatu beharko dute, bide galtzerik ez egiteko eta bar, pixka bat aurrea estriborrera zuzendu beharko dute. 13, 14, 15 kilometro orduko. Aolatua metro ordikoa. 2 segundu, Orio Donostiarrari. Atzean Arraun Lagunak, segundo batzuk galtzen. Estira txarrak. Arraun Lagunaki gertatu zaio denboraldi honetan, behin ongi, baina besteetan lehenengo luzean galdu ditula segundu askotxo, eta gainera hasieratik maten du arraunketa egokia hartzeko edo zailtasunen bat izan dutela, Ibon? Bai, bueno, Arraunen inguruan dagoeneko liga laurdena ere, joan zaigu, gezurra dirudien arren, eta ikusten dena da, guztiok espero genuen, momentuz, mailatik behera darugu, estropada on bat bai, erakutsi dugu, pasaden asteburuan, baina gaur ere 3. minuturako, 2 treneru galduta eta bar, eta iruditzen zai, eta respeto osoarekin izan da, kezkagarria dela, beraiek aurten ematea espero zuten aurrera pausu hori, momentuz, eman ez dutelako. 100 metro, baliza hurbil izateko, Orio Donostiarrari 3, Donostiarrak Hondarribiri beste 3, distantzia hori zigorrarekin berdinduta geldituko litzateke, eta Donostiarrek kontuan hartu behar dute, hasierako gorabera horren ondorioz izandako zigorrak gaur, 11 bat atzerago kokatzen dituela, ez? Orio bizi, 36 paladan, Orio, 35 pala terdian Donostiarra. Donostiako bi Arraun elkarten arteko lehiare hortxe dugu. Donostiarra lehen kaletik, Donostia Arraun Lagunak bigarrenek.
Taleatu bio duzue, entzuten duzuena bera da. Donostiarraren patroia. Haien Arrazola eta Zerei Joanketik, Estribor-rean. Vamos a por ella, vamos a por ella. Garbi ikusten da bira. Garbiko arraunlariek aurrean pixka bat gehiago bilatzen dute arraun lagunakekoek baino. Hor baliteke ere, toletak non jartzen diren hori ez dakigu. Askotan entrenatzaileek toletak gertuago jartzen dituzte eta gorputza berdin mugituta angelu gehiago hartzen da atakerako. Dudari gabe, hor sekretu asko dago. Pale neurriare bai eta... Mila eta Miguel. Bueno, Erne. Hor da Orio. Bost eta hogeita bost. Ateratzen, Donostiarrarentzat. Bost eta hogeita sortzi. Ziago azkarragoa iruditu zait. Lagunak irugarren. Bai bost. Donostiarraren azkarragoa iruditu zait. Oriorena baino. Bost eta hogeita hamaika. Eta Hondarribiarentzat bost eta hogeita hamabi. 7 segunduko tartean, estropada erdian lau traineru. 8, sigue, 9 y 10. Ahora equipo, escucha. Orain, maniobra ostean Donostiarrak segundutxo bat jandi hori. Beno, oraindik hortxe ikusiko dituzte Donostiarreko estriborreak begiratu eta euren burua hortxe. Lehia bizi-bizian eta bete-betean sentituko dute. Arraun lagunak irugarren, Hondarribiari traineru bat sartuta. Begira, atzeko bandera hori, Hor nola jotzen duen, orain bagorretik haizeak. 20 kilometro orduko. Bai. Une honetan. Haizea handiak dira horiek. Orain, galderak eta erabakiak hartu behar. Itxasoak, olatuak, laugarren kalekotik lehenbizikora bezala egiten du. Haizeak beste aldera. Zer egin? Askotan, entrenatzaileek eskumen osoa patroiari ematen diote, patroiak momentuan sentitzen duenaren arabera, eta karo, entrenatzaileak patroiarekin duen konfiantzaren arabera, erabakiak hartitzala patroia. Bueno, Donostiarraren kasuan entrenatzailea hanketik ari da, eta urbil du patroia, haue behar bada, lehen kaletik ari direla kontuan hartuz eta arraun lagunak urrutixeago zegoela, agian ireki pixka bat ziaboga ostean, olatua gero hobeto aprobetxatu alizateko, momentuz behintzat, Orioren abiaduran dator bigarren luze honetan Donostiarra. Bai, ziabogan iruditu zaite segundo bat jandiola Donostiarrak hori, eta orain, hortxe datoz. Eta arraun lagunak eta Hondarribiaren artean ziabogan bat Donostiarren alde, orain 5 segundo. Bizi orain, arraun lagunak, Segida geixia horrekin bezala ikusten zaie orain arraunean, barrurantz. Maten du, egindako lanari etekin gehiago ateratzen diotela poparian brankaz baino. Lehen aipatu duzuna, Mikel, aurten aukeran goizotxo geratzen da treneru hori, irtera eman da bigarren minuturako eta treneru terdi galduta. Oriok errekuperatu du. Ziabogan lortutako 3. segundu hori, 2-3 ordabil dantzari GPS-a. Arraun lagunak 3. tokian finkatu da, 6-7 segundu Hondarribiari. Tanak ere iruditzen zait, estriborrera bezala, Donostiarra nabarmen samar iruditzen zait. Hemen lehenbiziko kale honetan errepunpa eta sortzen da. Izan liteke bere kalearen mugara behar bada. Bai. Batetik horri, zikingune horri iskin egitatik, eta bestetik aizeare asko baita bino kanpoan. Donostiarra eta arraun lagunaken artean 5 segundu daude, zigorrarekin badakizue, hori asko gutxituko litzatekela, eta bigarren posturako lehia hori zabali dago, eta lehen posturako momentu zoio traineru badu guretan, eta beste traineru bateko errenta, beraz, 2 dira zigorraren eragin. Hoi, tamazaz pipaladan. Saunadet. Bizkarra. Azken kolpe horren bila, ez da, Ibon? Bai, horre, evidentea dirudi, baina bizkarlan eskatzen da. Besoak, gihar motxak izaten dira eta azkar nekatzen dira. Eta hor, askotan ez beti. Hankak eta bizkarra eta baliatu behar dira. Txikizenak esaten zegoen, atzea buru handi horiek, baita burua ere. Dana laguntzen du. Behar ere bai, behin nekea etortzen denen. Alegia hor,
denarekin gorputz osoa. Nekea eta motivazio falta segurenik orain Hondarribiarrek izango dute, Urruti. Hirugarren den Arraun Lagunakek 10-11 segundo Hondarribiari. Hondarribia hirugarren kaletik ari da, baina asko geratu dira. Orio bere lana egiten ari da, eusten ari da. Hor kontua da, hasierako 3 segundo horiek bere biziko balioa izan dezaketela, Eta psikologikoki ere ikaragarria. Momentuz Donostiarrak 3 segundu hoien beharrik ez luke edo horren kargak eluke ondatuko haien bigarren postua, baina oraindik metroa falta dira, eta Arraun Lagunakek badaki hori, eta postutxoren bat irabazi nahian ari dira Arraunekoak ere. Etorreran ongi Arraun Lagunak, Ondo. Donostiarraren gainera da. Oso ondo. Kalea defendatuz. Eta Orio buruan sendo. Orio garaipena nahi du gaurkoan ere. 5. jardunaldia da Euskotren Ligan eta gaurkoa 4. garaipena izango da Oriotarrentzat. Errenta ona dute. Donostiarra 2. Arraun 3. gero Hondarribia. Hor da Orio! Oineru bat. Bai Orio! 10-53. Bai orain Donostiarra. Eta oraintxe 3. Donostia Arraun Lagunak 10-53 Oriorentzat. Donostiarrak 10-56. Beraz zigorrarekin 59 joango da. Hala ere eutxi egingo dio bigarren postuari. Bai Hondarribia oraintxe. 22 segunduko atzerapenarekin heldu dira Hondarribiarrak. 11-15. Begira jota, arraunlariak, Eta gauza nola joan diren ikusirik Ibon, Donostiarrentzat esan beharko dugu, gaitzer di, ez? Eutxi egin diotelako gutxienez bigarren postuari. Bai, hori da bigarren postu hori, zera, horri eutxi dioten iruditu zait, horrek ez duela laguntzen hasieratik 3 segundu horiekin joateak eta animoari eta, erasaten diola horrek ere, bestetik estropada ikeragarriko gorra iruditu zait, Horiok tartea zabaldu bai, baina bigarren luzean, itzulerakoan alegia, Donostiako Pitarreroek gogotik ez dute eta ara, horre luze Arraunean, 37 palatik jetxin egin gabe, eutxi dio Horiok. Beste bat? Ondo eutxi dio, bai. Batipat esan daiteke Horiok lortutako abantaila hori, errenta hori, lehenengo luzean lortu duela. Hori da, lehenengo luzean, Brankaz, irteran eta Ziaboga horretik horre uneren batean ere bai, hori baliatu dute, eta ara, ez da jakiten askotan hemen tartea noiz zabaltzen den, nahikoa izaten da minutu batean besteak baino azkarrago joatea, eta gero horri eusten jakitea edo asmatzea edo nahi den bezala. Hemen dugu zelkapena, Horiok 10-53, bigarren Donostiarra 10-59 eta 54, 6 segundo agertzen dira hor, 3 uretan ateratakoak, beste 3 zigorraren eraginez. Arraun Lagunak 3. tokian 11-01, 4. Hondarribia 11 eta 15, eta guazen zelkapen nagusiaren bila. Horiok orain 19 puntu ditu Euskotren Ligako 5. jardunaldi honen amaieran. Donostiarrak 14, bien artean banatzen dituzte garaipenak, Horiok 4, Donostiarrak 1. Arraun Lagunak 9 punturekin da, Hondarribia 8rekin gogoratu. 12 estropada puntuagarri direla Euskotren Liga honetan, eta azkenengoak playoffa jokatu beharko duela Galiziako 2 ordezkari honenekin, eta baita ere hemen ETE Ligako 2 indartsuenekin eta uretan protagonistekin. Sara Gandara lankidea. Itzi Olasagasti, zoriona. Bai, eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, zegu hemen gaude, baina ez dakigu nola dagoen itsasoa hor kanpoaldean. Bueno, egia esan, juteko nahiko kale ona, baina bukatzeko bukaran beste aldetik olatuak geixio markatzen ziren. Baina, bueno, kosta zaigu eta gorra izan da, Ez dakit, egualdia, ura gorra, Suposatzot, estropadek aurre egin ala, demoraldi aurrea jun ala, oso garrantzitsua dela gaur bezalako garaipen bat lortzia, ez da aurkariak ere badabilerako. Bai, aurkariak badabiltza, gaur gero irtera faltsua eman du, eta hor 3 segundu da ibazeuden, ez dakit azkenen bigarren zein geldituan, Donostiarra baitare. Baina, gu ligan ja 5 puntu, ea bihar beste puntutxo bat ateatze deun, da liga behintzat bideratuta uste deun. Bihar etxean, Gipuzkoako txapelketan bezala, ezta? Bai, etxeko kanpua pixka tekniko izango olatua albotik daolako. Baina, gogotsu gaude, etxeko estropa earraiteko, iazko gora bera ikan gabe. Gozatu zoriona. Bai, eskerrik asko zuei.
Itziar Olazagasti benetan pozik eta herri fartxu dugu, Xabier Zukia jauna baita ere, Oriotarren ordezkari. Arratsaldeon eta zorionak, Xabier. Arratsaldeon da, eskerrik asko. Estropada bikaina, entzun dugu orain Olazagasti, egia esan branka sartu duzue errenta, eta gero hori kudeatzen jakin izan duzu, ezta? Bai, alaxe da, eta estropada hauek badirudi errepikatzen nahi diala aurten, ez? Ja gaurkoa 5. jardunaldia izango da, eta behin baino gehiagotan ikusi dugu, ez? Hori jo eta Donostiarra hor elkarrekin brankaz branka, eta bai, esaten genuen bezala, hola jungo da urtia, hola jungo da, batzutan alde batea, eta bestetan beste aldea. Bueno, eta astea bikaina zuentzat, Gipuzkoako txapeldun, gaur hemen Garailek etxon, eta bihar etxean estropada berezia. Bihar etxean estropada berezia, egia esan pena emateu banderak irabazita ezin ospatua, ez, herriei ezin eskenia, baina, bueno, bakigu hau jokua da, euretan banderak jokatzen dira, baina banderak bakarrik ez daude jokuan, eta hori ez da jolasa, beraz, errespetatuko ditugu noski, segurtasun arau guztiak, eta, bueno, izango da denbora banderak ospatzeko, eta gero, nesken festa handi hontan, ezinbestean gogora etortzen zaizkigu, 80. hamarkadan hori joan aurrenengo arraunkadak eman zituzten neska ailedanak, ez, gaur egun amatxoak dira, ez, eta, bueno, oso gogoan dazkau, haiek hasi zutelako, haiek eman zituztelako hori joan aurrenengo arraunkadak, eta gaur hemen ikusten nahi gehan trainerua neurri baten haien umia ere bada, eta badaki iguala sentitzen duela, eta, bueno, Otizak 14 apostolu jarri zituen bezala, eta esatezunarek gehiago etzitzaizkio lakabitzen, gurire etzaizkio gehiago kabitzen, baina jarriko genituzke gehiago. Halaxe da, hamarkada luze bat, lanean beti gora, eta orain gailurrean, da hori gozatu egin behar da. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei! Zorionak, eta bihar arte! Eskerrik asko! Oso ondo, protagonista gehiago baitare orantxe hemen kluetako ordezkarien armailan, Ana Ostein zementxe dugu Donostiarraren ordezkaria. Bueno, arratsaldeon, bigarren, salbatu duzue bigarren postua, baina zer esan dezakezu hasierako zigorrari buruz, gora berari buruz? Bueno, pues, behaiek aizian, oantxe hortan hitz egiten nintzen beraiekin, eta esaten zuten, ez dutela entzun, oza, iziala prestatzen trainerua, ez dutela entzun, hori, Donostiarra, Arraun, Hondarribi, eta orduan hartu diela pixka bat, bueno. Uste gabean hor. Bai. Bueno, ala eta guztiz ere, bigarren postu hor duzue, aurreko asteko garaipena handia izan zen, ematen du badagoela koska bat, Orio, Donostiarra, eta gero beste bi Arraun elkarteak, ez da, Arraun Lagunak eta Hondarribia. Ni koska hitz egitea, ez nuke esango koska dagoenik, osea, bueno, orain ikusten da Orio orain arte dana irabazi du, aurrekoan guk irabazi genuen, baino justo igandean irabazi genuen, baino larun batean, laugarren gelitu ginen, así que nik ez nuke hitz egingo koskataz. Bueno, bihar erronka berri bat, eta gainera Orion lideraren etxean, motivazio aldetik hori pizgarri ederra da. Bai. Nik uste eta urten, bueno, azkenean demostratu nahi dute neguan zelan gogorra egin duten, eta, bueno, eta hortan ari dira, eta oso ondo gainera. Ederki, eskerrik asko, eta bihar arte. Bale, zuei. Bueno, Ibon Gaztañazpi, argi dago Donostiarrak aitortu diote, ez da, ordezkariari nolabait prestaketa lan horretan ustekabean harrapatu ditula epailearen azken abisu horrek eta semaforo aldaketak, ez da? Hala dirudi. Hala esan du prestatzeko zeudela edo epaileari ez diotela entzun, eta hori ikusi da, haiek uste natural atzetik aurrera zetozela, eta, bueno, hor kontua da, 3 segundoko zigor horrekin jokatu behar izan dutela estropada, eta bestetik orain arte entzundakotik nabarmenduko nuke, Itziar Olazagasti izan dakoa. Iruditu zaigu, estropada bereziki gorra, iruditu zaila denak dira, baina horre poparean eta bar lan egiteko dago, Arraunean luze, eta lan handia egiterako barruraka ere. Trainerua ez da hola eta hola lantzatzen. Bueno, patroinen zelkapenean Astudio Kiru, Tubiok 2, Perezek 1, Nadeta Agirre 9 punturekin da, eta Natalia Tubi orain hurbilago 8 punturekin. Astudio gero 7 ditu, eta Nerea Perezek 6. Hor duzue, zelkapen nagusia, eta Oriotarrak orantxe hurbildu dira, ligako agintarien ontzira. Noski, hemen ere beste urte batzutan baino gomidatu gutxiago, funtsezkoak eta etxeko arduradunak. Bandera emate honetan ikurriña elegantea da gainera, danak bandera guztiek dute bere izitasun bat,
baina hemengoak tradizio handia du gizonezkoetan 42. edizioa eta emakumeentzat 12. Oriotarrak hortxe ditugu. Patroirik onenaren are bai? Bai, 9 punturekin Nadeta Agirre goian da. Naiz eta gaur, esteineko aldiz punturik gabe geratu den, ezta, baina errenta bat zuen eta hor ere erregulartasunak izango du bere zeresana 12 estropa den amaiera. Eta orain, Arraunak altza eta bandera astindu behar, baina dagoeneko dena jarriko dira, jarri espadira dagoeneko biharko banderari begira, Bai, eta esan dezagun, palmaresean hemen Getxon, San Juanek 6 ditula irabazita, 2013-tik 2018-ra, bata bestearen atzetik dena jarraian, eta gero baziren Orio, Galizia, Gipuzkoa, Getaria, Tolosa eta Zumaia garaipen batekin, orain bigarren kokatzen da, eta bakarrean palmares horretan Pasai Donibaneko traineruaren atzetik. Eta markari begira, urrutitxo geratu dira gaur, 10 eta 53, hemen 2015ean San Juanek 10 eta 34ean egin zuen itsasmina terdiko lan hori. Errekor girorik ez da gaur, Ez da gutxiagurik ere. Ikurriñarekin hortxe da Nadeta Agirre. Zorionak Oriotarrentzat erregulartasuna erakutzen ari dira, gaitasun handia azaltzen ari dira liga honetan. Aste honetan Gipuzkoako txapelketa irabazi dute Ibon Gaztañazpi, eta irabazi ez dutenean bigarren. Hortxe, gainean Zierbenan bigarren luze horretan, eta Gipuzkoako txapelketari esan, gaurkoa baino, garaipen hitza esan daiteke, erosoagoa, hasieratik tartea zabaldu zutela, kanpoan 6-7 segundo bazituzten, eta barrurantz, abantaila hori, orduan ere laugarren kaletik, horri eutsi zioten, eta, traineru hori, denboraldi hasierako igurikapen eta espektatiba danak betetzen ari dela. Ea Oriotarrak ikusten ditugun Arraunak goian dituztela, kokatu dira ontzi barruan, eta orantxe bertan patroiaren agindua. Gora Arraunak! Aupa Orio, zorionak, neskak! Goratu gaur, Getxoko 12. ikurriñan, Orio, Garaile, 2. Donostiarra, 3. Arraun Lagunak, 4. Hondarribia. Orain babeslentzat tartetxo bat, eta berehala gizonezkoen estropada izango dugu jokoan Getxoko 42. ikurriña.